Enplegu publikoan prekaritatea handia dago. Ezegonkortasuna prekaritate larria da. Lan baldintzak eta kontratazioen ikuspegitik ezin izaten da bizitza planik egin. Egoera hau administrazio neoliberalei interesatzen zaie. Honela, kontratazioan malgutasuna eta langileak diziplinatzea bilatzen dute. Europako epaitegiak kasu ugaritan egonkortasun maila bat eragin badute, ez da behin betiko irtenbide bat. Madrilen hartutako erabaki batek ere ez dio Euskal Herriaren errealitateari erantzungo. Euskal administrazioetan oso egoera larriak ematen dira. Administrazioetan behin-behinekotasuna 40%tik gorakoa da. Epeak 15 urtez edo gehiago egin gabe. Egonkortzeko aukerarik ez da egon. Langile askok epe edo lanpoltza deialdiren bat gaindituta ere ez dute plaza eskuratu. Kolektiboaren batez besteko adina altua da, eta ez da kasualitatea feminizatua ere izatea. Hizkuntza eskakizunak lortzeko ere ez da aukerarik eskaini. Kontsolidaziorako lege propio bat behar da. Inposiziorik gabeko lege propio bat bertako eragileekin adostua. Euskal Herriak behar duen eremu publikoari erantzungo diona. Egoera larriak ematen diren administrazio publiko ezberdinetan, erkidego zein toki mailakoak, euren berezitasuna kontuan hartuz, kontsolidaziorako prozesuen negoziazioak ireki, aparteko neurriak aurreikusiz. Fundamentuzko konponbidea, petatzorik ez. Eta berriro ez gertatzeko bermeak dagoeneko zehaztu. Salbuespen egoera bat da. Beraz, egoera larri horri salbuespeneko irtenbide kolektiboa eman behar zaio.